Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, zuek nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Txikitan denok eduki ditugu esperientzia txarrak, eta emozio eta sentimendu horiek kapaz-kapa gure pertsonalitatea eratzen dute. Askotan gogoratzen baitugu kontuz, hortxe geratuko dira zure izaeraren barne. Baina ez kezkatu, hemen jarraitzen baduzu, ikusiko duzu hori ere aldatu dezakezula. Aurrera superfamilia eta supertxikiak. Ez ahaztu, trilogia eder honetan badituzula zure txikien mentalidadea ongi erabiltzeko supersekretuak. Ez itxaron? Zer da garrantzitsuena? Barruko sentimenduei arreta jartzea, kasu egitea. Ihes egin dezakegu, ongi pasatzen dugun ekintzak eginez noski, baino azaleratuko dira berriz ere ez badu ditugu behatzen eta hortikan informazioa ateratzen. Ez badiegu aurre egiten iraganean pasazaizkigun gertakizunei, azkenean gure pertsonalidadearen barne egingo da, haiek gogoratuz eta bizituz, beste hainbat egoeratan bizitzan. 30-40 urte bitartean gure pertsonalidadea guztiz osatzen da, eta hor datuz, terapiak lehenago ez baditugu gauza konpontzen. Gaur egun, gure emozioengandik ihes egiteko tresna pila baditugu. YouTube, TikTok, Instagram, telebista, tableta, sare sozialak orokorrean eta teknologia berriak ere orokorrean, despistatu egingo digute, eta ez ditugu landuko, ahaztu egingo ditugu, eta ihes egiteko tresna bilakatzen dira. Barruko aldatzeko, kanpoko gauzen menpe balin bagaude, esan dugun bezala, sare sozialak, berdintzai, telebista, beste dozein gauza, adikzioak kontuz hortik has daitezke. Heldua zarenean, terapia hauek ekiditeko, ez dut esan nahi terapia txarra direnik, aurkakoa, nik neuk asko egin ditut. Baina txiki-txikitatik barnelana egiten badegu eta sentimendu hauei aurre egiten badegu, kristolako tresnak eskuratuko dituzu itxoin gabe 30-40 urte bete arte. Horretarako bidea, etxean landu galdera hauek. Nor naiz ni? Zer da heriotza, zertara etorri naiz honea, zenentzako edo norentzako egiten ditut gauzak, jainkorik baldago, nere burua maite dut, zer da maitasuna, nor maite dut, eta horrelako hausnarketek barruko bideak irekitze dituzte zure burua ezautzeko. Pixkanaka esnatzen goaz. Eta konturatzen gara, kanpokoak ez digula zoriontasuna ematen barrukoa lantzeak baino. Eta kezkek energia pila kentzen dutela eta era berean itxurak egitea, plantak egitea, horrek asko nekatzen duela. Telebista hainbeste ikusi beharrean, landu norzaren, ze sentimendu dauzkagun. Utzi itxurak alde batera eta barnekoa aztertu. Gezurrak pikutara bidali eta egiara ireki zaite. Benetan nor zaren ikusi. Aske izan, barruko egileak entzun. Hori da bidea. Hemen nago edozertan laguntzeko. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Volumena, gorputzek eskatzen dehuzti bai. Martxa, ban, txiki, ban. Buelta da buelta eman, ban.
nakabu bako